Kaixo denei, hementxe gaude, bideo txiki batekin, repasatzeko floaten ariketa honetan eskatzen zitzaizuen, egitea kutxetxo hauek. Backgrounda, uzten dugu dagoen bezala, dauzkagu teknika batzuk, adibidez backgrounda ere kutxa baten bihurtu dezakegu, baina, saiatuko gea ez egiten hori guztia eta, simplifikatzen, bai? Egin detena da, irakurri ditut ariketa batzuk eta hartuko dut zuek bidalitako ariketetako bat, eredu bezala errepasatzeko edukia eta baita ere esplikatzeko zenbait akats, bale? Orduan, hemen daukagu ariketa hontan, baten batek ja bidali zuena, hemen daukagu logo header hau guztia nola antolatu duen eta erabilita float ezaugarria. Floatekin hemen fijatzen baldin bagea, dauzkaguna da, eskatu dio denari margena jarri dizkio, kutxa bakoitzari kolorez berdin bat jarri dio, behar nahi izan dulako. Subatzen dut, berziklatu egin dulako aurreko ariketako testua, kodigoa, eta oso ondo iruditzen zait, zera beste modu bat baita ere ariketak berziklatzeko aprobetxatzeko, eta azkenean gu egina da hori txabaten da praktikatzen. Orduan koloreak eta etzezkigu jola. Ordu ikusten dugu, lehenbiziko kutxa berdea, kasu honetan, ez duela flotatzen. Eta azpali badu flotatzen, ez flotatzea edo ezertxore ez jartzea nik usteet kasu honetan berdina izango litzatekeela. Ikuste baldin badezue, hemen daukagu fitxategi hau, gero esikutatzen dugunean eta hemen kargatzen dugunean berriro, ikuste zuen hola green edo kutxa berde hau ez da mugitu ere egin. Float non edo float ez jartzea azkenian da gauza berdina. Flotazioan jartzen dugu elementu bat eta flotatzen ari den elementuek kointziditzen dute edo egiten dutena txoke bat flotatzen ez dutenekin. Flotatzen duten guztiak berain artean errespetatzen dira. Hori da ikusiko duguna oraintxe bertan. Ikusten duzu hemen dauzkagula green hau eta gero arroxa hau. Green hau etzan flotatzen ari. Eta arroxa hau ere ez da flotatzen ari une honetan. Ikusiko dugu arroxa, dago hemen, azpian pink, eta arroxak ez dauka inolako flotaziorik. Orduan dago berdearen kategoria berdinen. Float non edo float berdina da. Osea, float ez jartzea edo float non jartzea berdina da. Orduan, elementu hau, elementu horrek bakarrikan errespetatzen du beste berdea. Eta beste guztiak ez ditu errespetatzen flotatzen ari dialako. Ze gertatzen da orduan? Eta, ondoren dijoa, hauek errespetatzen dute berdea zijolako berein aurretikan. Adibidez, jarri izan banu kodigoaren barruan, lehenbizi div hau hemendikan kendu eta berdearen ondoren jarri, lehenbizi dauzkagu flotatzen ez duten elementuak eta gero dauzkagu beste guztiak. Baina hemen gertatzen dena da pink elementu hau sartu degula ondoren izango delako gure orriaren behekaldea. Eta behekaldea denez eta ez denez flotatzen ari, hemen txegelitzen da. Ingotena da, besteak kendu, ze ez dut borratu. Orduan, hemengo hau efektua, gelitzen da horrelakoa. Ze modu dauzkagu elementu hau bera pasatzeko. Kodigoan ikusi dezakegu, lehenbizi dagoela sartuta. Orange, naranja, morea dana eta urdina diana. Hirurak bata bestearen ondoren. Eta kontainer baten barruan daudela, eta kontainer honek ez du flotatzen. Dirudinez. Dago, float non. Berez hauek elirateke ez da beharkore. Hau guztia utzialko genuke kenduta, kontainer gabe, eta efektua gutxi gora bere izango izateke berdina, baina borde gutxiagorekin. Azkenean sartzean beste elementu baten barruan, bakarrikan egin duguna da kutxa bat gehitu. Eta kutxa horrek beste borde bat zeukan, denek kutxa guztiek dauzkate bordeak, hemen adirazi diogulako CSS-ean, elementu guztiek daukatela margen bat 10 pixelekoa. Hori ere ez dugu ia ez da behar. Baina, kuestatzen ikustea zer gertatzen den pink honekin.
Nola lortu dezakegu bera jutea? Bueno, basteko, egin dezakeguna da, besteak flotatzen ari dien bezala, hori flotatzen jarri. Dala, float, left, adibidez. Eta flotatzen ari baldin bada, naiz eta ondoren etorri, jungo da bera, guk nahi deguna. Bai? Ze beste modu bat daukagu, puskatzeko flotazioa edo beste ere batea funtzionatzeko, esan dizaiok egulen bizi, clear ingo deula, hau da, elementu honek, elementu hau sartzeakoan, flotatzen nahi dian elementu edo flotazio hori guztia, ingo dugu, moztu. Normalmente duguna clear both, edo zin flotazio bai ezkerreko eskubiko denak borratzeko. Hori bakarren jartzen balin bade gure, efektua berbera izango da. Eginda bukatu honen flotazioa eta derrepente elementu berriro sartu da. Eta baita ere egin genezakena da, ikusiko dugu adibidez zer gertatzen da, urdinan egingo bagenu clear hau, segune urdinaren ondoren dena puskatzea. Zer gertatuko litzateke clear both jarriko banu urdinaren barruan. Juten bagea honea, ikusten dugu nola, bi elementu hauek ari dian flotatzen, elementu berez hemen azpian sartuko litzateke, baina hemen marra imaginario bat bezala sortu da, egin degulako lehenbizi garbiketa, clear hori. Beste aukera balitzateke, blue honen ondoren dala pink edo arroxaren aurreko elementua, ondoren egitea clear hori. Orduan, clearra egiten da bukaeran ez, hasieran. Clear elementua jarri ondoren erabilizateko existitzen da after propietate bat. Baina, nik uste eta honekin, nahiko argi gelitzen zaigula nola egin dezakegun hau funtzionatu araztea. Hau da, erabili ditzazkegu, hasi gaitezke flotatzen elementuak guk nahi ditugun bezalaxe, eta nahi degunean moztu, clear bat egin, eta listo, elementu guztiak ordura artekoak flotatzen ari dira, baina urrengo elementuak, edo clear propietate daukan elementuak, ez du flotatuko. Kasu honetan, urdinak ez du flotatuko, eta gaina moztu egiten dugu flotazio guztia, hau da, aztenga kontadorea zerora bezala. Hori dela egiten duna, pink honek. Beste guztiak sartu dituzu, oso ondo, baina nik orain, ingotena da clear bat. Hemen, ikusten dugu, clear honekin, urrengo lerroa juten gara. Bi hau sortzen zuten lerroa, amaitu eginda. Hau izan bideo bat, ulertzeko flotazioaren kontua, eta gero bordena eta euneko una aprobetxatu alizatea hori guztia landuko dugu klasean, eta jongo gai ikusten, ze propietate berezi behar ditugun, guguna ditugun efektua lortzeko. Baina, pentsatu, hau ez diala matematikak. Ez dala euneko una beti izango da, eta jartzen bat berroita mar batei eta berroita mar bestiei, batak erdi hartuko da eta besteak beste erdia. Hor badaude, box modelen barruko padding, margin, overline uste dela, eta baita ere beste propietate batzuk afektatu egiten dutenak. Orduan, horiek guztiak kontutan eduki beharko ditugu gure web orrialdeak sortzerakoan. Venga, hitz egingo dugu gelan. Gerte.